horregatik. Pozik gaude, hainbat hilabeteren ondoren azkenik, atezateko hondakinen gaikako bilketarekin hasi garelako Lezon. Gaur, guretzat egun erreferente bat da, egun handia. Gaur egun arte, 28 inguru birziklatzen genuen Lezon. Eta hemendik aurrera, sistema berri honekin, 80 inguru birziklatzea izango da helburua. Eta emaitza hau noski, herritarren ahaleginari esker. Oso arrakastatsu izan da bai, atezateko bilketan diseinatzeko parte-hartze prozesua, baita kubo eta rafiazko poltsen banaketan ere. Herritarren inplikazioa eta erantzunkizuna benetan txalotzeko iruditzen zaigu. Herriak oroak erakutsi duen parte-hartze aktiboa eskertu nahi dut batetik, eta herritarrei eskatu nahi diet orain arte bezala jarraitzeko. Bestetik, aipamen berezi bat eman nahi dugu benetan bihotz-bihotzez mila esker hurbildu zaizkigun herritar voluntario guztioi. Beraiek lagundu bai digute kubo banaketan eta rafiazko poltsan banaketan ere. Birziklapenaren aurrean ezin da intsumisio izan, eta herritar guztiak animatu nahi ditugu aurrera egita orain arte bezain indartsu eta aktibo jokatzera. Guztion artean, Lezo jasangarri eta eredugarri bat eraiki dezagun. Atezateko sistemaren aldeko autoa egin dugu, birziklapenaren alde gaudelako, eta herritarrengan sinisten dugulako. Ohitura aldaketak beti zailak dira hasieran, baina emaitzak azkar ikusiko ditugu. Eta guztiok dakigu Lezo ongizate iraunkorraren bidean jarriko dugula. Lezo beraz, hemendik aurrera, atezate. Gogoratu, ate bat dagoen tokian beti irtenbide bat dago. Mila esker guztioi.